Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Maite ditut maite, gure bazterrak lambroak izkutatzen dizkitanean. Zer izkutatzen duen, ez ditanean ikusten uzten. Orduan azten bainaiz, izkutukoa, nere baitan pizten diren bazter miresgarriak ikusten. Han, Aiako harria, noizbait balantza mugimendu batek itsaspetik agerrarazia. Hemen, Agina, Arbasoen bizilekuaren aztarnategia. Gaindegi hauetan lan egin, bizi eta naturerekin bat egiten zuten indar telurikoek inguratuta. Eta gotxi, beti, ezker, eskuin, zuten guztia izendatzen hasi behar izan zuten. Eguzkia, ilargia, iztarrak, Aiako harria, Kopako harria, Aginaga, haizea,
sua, baita sentitzen zuten ere, hotza, beroa, beldurra, gosea, hizkuntza sortzen, aberasten ari ziren. Euskara. Denbora pasa ahala, lurra lantzen eta bereak bezatzen joan ziren. Eta horretarako lur egokiak behar zituztenez, behikian zabiatu ziren. Horrela, mendibizkar eta magaletan sortu zuten etxe bizitza eta lantegia batean biltzen zuena. Baserria. Eta aitzinan, harrizkoak izaten ziren tresnak, aizkora, aitzurra, burdinaz egiten hasi ziren. Sega, igitaia, sardea, eta hauek ere izendatu behar izan zituzten. Baita lan berriak ere, laiatu, goldatu, erein, landatu, hizkuntza bat sortzen, edertzen ari ziren, euskara. Aiza, Antonio, eta gaineko hori zer da? Gaineko sare gizak hori? Hau, du, belarra bota gainin, eta hemen tartetikan hartzeko. Zeratek, bian bota ezkero, muturrekin eta botatzen dite lurrera, ero hankazpigiri bili, eta ez dite probesten, ondatu ordun. Hemen bota ezkero nola, hemen tartetik hartu behar duten, hartzen ditek pixkanaka, eta ez ditek lurrera botatzen. Ta zeitzen durrek? Horrek, segalia. Ta azpikoak? Azpikorrek? Azpikoa, hau ganbela. Hau, belarra sendorra zenin, edo matxiko, batzen zen. Bino gehien bat, erronglatxa, lehen egiten zen erronglatxa, arbila ere bai, eta horik arbila eta erronglatxa eta hartopisko eta horik ematen ziren ganbelin. Eta belarra goin. Eta lan tresnorik zeizen dute eta... Hau adibidez, gu deitzen ziogon ere lau hortzekoa. Eta ibiltzen du gorotza tiratzeko, edo zabaltzeko, azpilak ibielera tiratzeko, eta hola, gorotza deskartzeko. Hau, antzina arrasturua. Hiru hortzakin, bazka ematiko eta harina, karga gutxio izateko. Eta bertzi hau karga gehiagokin, azpilek ateitzeko eta. Baina hau da sendorgua.
Egunon, Manuel. Egunon. Zer da harri borobil hori edo? Hala, arrei hau da, ibiltzen dugu, eskora eta nabalak eta zorroztoko, utxeko errebitago utxeko zorroztoko. Eta izena dugu eratzen du, estera, arriztera. Eta surazten du, eskora zorroztoko, nabalak eta utxe ibiltzen dugu gure arrei hau, errebitau. Bai, eta nola funtzionatzen du? Bai, ja utxe gizotu, bai. Bazten du ura pixka bat, mendik, edo bustitzeko, pixka bat. Idu horre bineo, gioita hola, bustilekin. Hore izan dugu, hartzen dugu hanka pasen domen, maline errentan, izan dugu belozia pixka bat. Ibiltzen dugu, hola, bueltaka. Alde bat dugu iten dugu, lemiziko. Hola, Zorozteldikan, bezaldera buelta manizkorare. Eta bezaldetikan, gero zorot bera. Hola. Hore ibili, eta ikusten geldikan hola zoroztuela. Bezaldera berri, pixkat, hola. Zorot bera. Eta hola itzen gara, ikusten ja zoroztuela, ja, gelditu. Tak. Guritxe eta ikusten ezkoia zoroztuela. Zorotxa. Na, hori bakzen du ja, bihatzale. Eta hola itzen gara, biharreldekan hola ibili eta. Hau da, gure arreia hau. Ibitzuna. Egunon, Bitoriano. Zer da aparatu hori edo? Traste txusia, behiak zapra moldatzeko. Eta zei zen du? Gu ferrategi erraten dio. Hortzeko baina aitzinen ferratzu pahatzen. Eta arkera ez diozu horretan? Arkera, bai. Eta zer egiten zen behiakin hemen? Eta behiak ekarri, eta hor sartu, eta gero altxatu, airin badu, bi zangoak, bi bezu lotu, eta gero atzapara moldatu. Atzaparrak aizki zituztenen? Bai, hori zer erraten ginen. Kailua prendatzen zaio, bombo bat, eta zin pausurik manen gelditzen bezen. Berdin jo. Denborarekin eta ekonomia behar berriak bulkatuta, Aranera, Ibarrera jaitsi ziren. Latxak eta errekak bideratuz, eremu zelai eta idorrak lortu zituzten etxeak eraikitzen ahal izateko.
Honela, karrika, hiribildua sortu zuten. Lehen sektorearekin batera, bigarren eta hirugarren ere indartzen joan ziren. Lantegi, langile eta lan berriak izendatzeko ere hitzak bilatu behar izan zituzten. Ikazkina, pastagilea, arotza, zur arotza, ostatua, aroztegia, ola, matxinoa. Honela hizkuntza sortzen, dotoretzen ari ziren. Euskara. Edo beste lantxuria, agitzez ederragoak dira, neskatilaren irria, neskatilaren irria. Maldan bera urratxa, betiko bidean latxa, odei iluna gaua belzten du. Egunon, Felixa, Baita ere. nola deitzen dio hanko harriareni? Hori bokatarria deitzen zineguna. Arropa garbitzeko ibiltzen zen harria. Ik nozpei garbitu du nora ropa? Behin minio goikote, kontu bazen, gure baserbira 71 ikatzitenen hura, auzolanin gainera, auzo guzira. Eta ordu arte beti errekara arropa garbitzere, eta ja hura kartzelikan hura izan dugunen. Errekako ura hotza honen juren? Hotz, hormatu, atzapar guzien, horriko rinek kartzekin dugunen itxera, zagoiek hotzeko fundantori gabe, platano ostu, zagoi hartu eta agekin itxero, bueno, hor bai, nio fuertik ekin dena gontzin nire. Eta gero ja ura itxera ietzin ja, hobe? Gai zan nirunen, horre egiten zen lana itxeko atin egiten nirunen. Eta gero ja sigetunen, kozin ekonomikakin deposito batin mura berotzen, eta ja aldatu nirunen orduan. Bai, guretzat ezan nirunen, kambio hondi. Baina hiria eratzearekin batera, administrazioa, hezkuntza, osasun zerbitzuak, ordena publikoa, arrotzen esku gelditu ziren, eta bertako hizkuntza ahultzen joan zen, kanpokoa indartzen zen bitartean. Hala eta guztiz ere, egoerak kezka sortu eta inertziaren kontrako mugimendua piztu zen. Hezkuntza euskaratzeko, hizkuntza eskubideak aldarrikatzeko, administrazio lanak ere gure hizkuntzara ekartzeko. Eta azkeneko honetan, erakunde indartsu batek hartu du lidergoa. UEMak hain zuzen ere. UEMa? Zer da UEMa? Udalerri Euskaldunen mankomunitatea edo UEMa, Euskal Herri osoko 91 udalerrik osatzen duten mankomunitatea da. Herri hauek anitzak dire beraien artean, baina elkartzen dituen gauza bat dute, eta hori euskara da. 30 urteko ibilbidean UEMak administrazioan egin du lan batez ere euskararen normalkuntzaren bide horretan. Horregatik, Lesakako udaletik bertako kide izatea erabaki dugu. Eta 2008ko abenduan, UEMan sartuko gara Ortziritako gainerako 4 herriekin batera. Erran bezala, administrazioa euskalduntzeko lan horretan, lehenik eta behin herriko edo udalaren erabilera plan bat osatuko dugu, herri honetan bizi diren euskaldunen hizkuntza eskubideak errespetatzeko eta horiek bermatuak izateko. Lesaka udalerri euskaldun bada, 70%tik gotik euskaraz badaki eta erabiltzen du, eta hortaz, importantea da ere bertako herritarra konsiente izatea, ze lan dugun gure hizkuntzaren biziraupenean eta normalkuntzan lan egiten. Bideo honetan, euskara eta Lesakaren iragana eta oraina lotzen saiatu gara, eta bideo horretan pausoa eta aintzinera eman nahi dugu, eta erran bezala. Bai udalaren funtzionamendua eta administrazioko bertze arlo batzuk, osasungintza barne, euskalduntzeko bideo horretan, lan horretan, UEMan sartuko gara eta elkarrekin hortan ariko gara. Baina guztiaren gainetik, indar batek eramanen du gure hizkuntza dagokion tokira. Herriaren indarrak, herritar guztien indarrak. Denak beharrezkoak baikara sortzeko, bizi berritzeko, euskara.
Lan eta bizi euskaraz eta hortaragoa. Bada garaia noizbait ezagun guda hori galedo iraba. Zabalbideak eta aireak gure hizkuntzak har dezan arnaz. Bada garaia noizbait dezagun guda hori galedo iraba. Euskal Herrian euskara hitz egiterik ez bada, bota dezagun demokrazia zerri askara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Hizkuntza gabe saidatzuen nola irtengo naizen plazara. Geure harima hiltzen usteko bezain odol galduak ez gara. Euskal Herri euskalduna irabazteko eguna, pazientzia erre aurretik behar duguna. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaituena. Zer Euskal Herri litzake bere hizkuntza ere galtzen duena. Ez aldakizu euskara dela euskaldun egiten gaitu.